ezagun otoi. Zaino familia jauna, zure betiko maitasunez, eta gure esperantzaren oinarri bakarra, zure grazia zerutan denez gero, argaitzazu beti zure babespean, zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jaiko darrere bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Hasiera liburuaren hasiera. Isaias profetaren liburutik. Ozias erregea hil zen urtean, jauna ikusi nuen, tronu altu eta garai batean eseria. Haren mantelala tenplua betetzen zuen. Suzkoak bezalako izaki batzuk zituen gainean, seina egat zituzten, eta nola egiten zioten hori elkarri. Santu, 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 santu jauna guztiduna, lur osoa betetzen du haren aintzat. Ahotsaren oiuz tenpluko ateborpek dardara egin zuten, eta tenplua ez bete zen. Nik esan nuen. Ai hemen, galdua naiz. Ezpain kutsatuak baititut eta ezpain kutsatuak dituen herrian bizi naiz. Errege eta jauna guztiduna ikusi dut nire begiz. Une hartan, suzkoak bezalako izaki ereteko bat etorri zitzaian eran, aldaretik suatzez harturiko txingarra eskuetan zekarrela, eta txingarraz hau aurkitu zidan esenez. Ara, txingarronek Espainiako ukitu dizkizu. Kendua duzu bada gaiztakeriak. Barkatu zaizu bekatua. Orduan jaunaren hautsa entzun nuen esaten. Nor bidaliko dut, nor izango dugu mundutari, eta nik mandatari, eta nik erantzun. Prest nauzu, bidalinen, jaunak esana. Irakatsi zuen berriona oroitzarazten dizuet. Zuek, onartu egin zenuten horretan sendo oinarrituak zaudete, eta salbatu ere horretxek salbatu zaituzte. Nik iragarri dizuen bezala eusten baituzuen. Bestela, alferrik sinetsiko zenuten. Nik hartu nuena, bera eskualdatu nizuen lehenenik. Hau da, Kristo gure pekapengatik hil zela. Liburu Santuek esan bezala, obiratu egin zutela eta hirugarren egunean piztu egin zela. Liburu Santuek esan bezala. Pedrori agertu zitzaiola eta ondoren 12. Gero, 500 eta gehiago senideri agertu zitzaion batera, horietako gehienak bizirik daude oraindik, batzuk hil badira ere. Gero, Santiagori agertu zitzaion, ondoren apostolu guztiek. Beste guztiek agertu ondoren, neuri ere agertu zitzaidan, garaia baino lehen jaiotako aurra bezalakoa naiz hemen. Izan ere, apostoletan txikiena naiz
baina naizen hau Jainkoak bere graziaz egin hau, eta haren grazia ez da nigan fruiturik gabea izan. Gainerako apostolo guztiek baino lan gehiago egin dut, izan ere ez noski nik baizik eta Jaungoikoak nirekin bere graziaz. Horrela bada, bai horiek eta bai nik horixe du hots egiten dugun mezua, eta horixe zuek sinesten duzuena. Jaunak esana. Jendea gainera zetorkio Jesusi, Jainkoaren hitza entzuteko. Genesaren aintzira ertzean zegoen Jesus, bi txalupa ikusi zituen ur bazterrean geldi. Arrantzaleak ontzietatik jaitsita, sareak garbitzen ari ziren. Igo zen txalupa haietako batera, Simonenera, eta lehorretik pixka bat aldentzeko eskatu zion. Gero, eseri, eta txalupatik jendeari irakasten jardun zuen. Hitzaldia bukatzean esan zion Simoni, jo itsaso zabalera eta bota sareak arrantzurako. Simonek erantzun zion, maixu, gau osoan egin alak egin eta ez dugu ezer harrapatu. Hala ere, zuk diozu ezkero botako ditu sareak. Hala egin zuten, eta hainbesteko arraipila harrapatu zuten, sareak lertzeko zorian baizeuden. Beste txalupako lagunei keinu egin zieten laguntzera etortzeko. Etorri ziren eta bi txalupak bete zituzten, ia ondoratzeraino. Gertatua ikusirik, Jesusen horietan auspeztu zen Simon Pedro, esanez, alde nigandik jauna, pekataria naiz eta. Izan ere, zur eta lur zeuden Simon eta harekin ziren guztiak, eginiko arrantzuagatik. Eta gauza bera gertatzen zitzaien Simonen arrantzu lagun ziren Zebedeoren seme Santiagori eta Juani ere. Baina Jesusek esan zion Simoni, ez beldurra izan, hemendik aurrera giza arrantzale izango zera. Haiek txalupak lehorrera atera zituzten eta dena guztirik jarraitu egin zioten. Jaunak esana. Jesusen bizi moduan oso presente zegoen errealitate bat itsasoarena eta arrantzale munduarena izatu zen. Baita ere, artzantza, artzaigiroa oso berea zuen bezala. Eta hain zuzen ere pentsatu behar dugu bere 12 apostoluetatik 4 behintzat arrantzaleak zirela. 4 badakigu seguru arrantzale zirela ebangelioan agertzen zaigulako, eta akaso beste bat ere izango zen, baina behintzat Pedro, Andres, Santiago eta Juan 4 arrantzaleak ziren. Horregatik behin baino gehiagotan agertzen da Jesusen erakutsietan arrantza mundua, edo berak egindako testimugua, zeuzer egindakoaren testimugua bertan arki dezakegu itsasoa eta arrantzaren mundu hortan. Beraz, hitz egiten baizuen, gertu ikusgarri zituen errealitateei buruz esan
dezake eta testu inguru horretan. Horregatik gaurkoan entzun dugu zen olako arrantzua egin zuen Jesusek. Bere apostolu batzuk gau oso eman zuten ezer harrapatu gabe. Eta Jesusek esan zien, guazen behar berez itxas zabalera eta sareak botako ditugu berriro. Ordu, jakina, Pedro eta Andres eta eskarmentu handiko arrantzaleak ziren eta esan zioten ez dago ezer, baino zuk diozulako egingo dugu. Eta hor, ikaragarrizko ejemplu ematen digute Pedro eta bere lagunek Jesusengan eta bere hitzarengan jarri zuten konfiantzarengatik. Pentsatu behar dugu, Jesusek horixe nahi duela, guk berarengan konfiantza izan dezagula. Eta konfiantza horrek eman dezaigula halako bakea, halako bizipoza, halako ongizatea. Horixe nahi du Jesusek senti dezagula. Eta berarengan eta bere hitzarengan konfiantza edukitzeak hori transmititzea nahi du Jesusek. Apostoluen kasuan izan duzen bezala. Simon Pedro harrituta gelditu zen, arraipila ikaragarria harrapatuta ikusi zituelarik eta horregatik hasik esan zion Jesusi alde negandik pekataria naiz eta. Baina Jesusek esan zion giza arrantzale bilakatu araziko zuela. Giza arrantzale ejemplu hori metafora hori eginez bere apostoluentzako. Gu baitere, guk ere kontutan ekiliak dugu, ze importantea den gure bizitzako edo zein egoeratan gaudela ere, kasu ez dela, arrantzua arituko, baino bestelako gora-bera, zaitasunak, oztopoak, momentu komplikatuak izan ditzakegu gure bizitzan. Eta Jesusek nahi du guztietan, horietan guztietan, berarengan konfiantza izan dezagula. Konfiantza horrek guri bakea transmititu dezaigu. Hoxera, Jesusek hor ere nahi duena. Eta gaurkoan ere, giro honetan eta igande honetako evangelioaren arira bi hitz esan dituzke lehengoan aldatzen bizitzaigun Sor Joseparen inguruan, Mariaren bihotzarena. Pentsatu behar dugu zenbat urte eman dituen, behitzakoa, bertakoa, baserritarra eta bere ehizparekin batera urte pilo edarra eman dituzten aldazko komentu hartan. Antxe sartuta, atera gabe, orazioan, bere bizia jagoikoari eskeniz, eta gainera pozik. Nik ezagutu ditun biak, bi ehizpak, seminaristak ditzela joan ginen area, eta euskaldunak eta seiten hasi ziren euskeraz, eta batez ere hoxe transmititzen zuen pozik zeuden, irripartxu. Ordu nongi zeudetik eta esan ziten Sor Josepak, akoratzen naiz dola esan ziten guk hemen urte pilo dela bazkigu, hemen euskera kasi aztuta dukagu, erderaz apenas ez dugu ikasi, baina franko konten bizitea, hola esan zuten Sor Josepak. Hoxe transmititzen zuen pozori bere, okazioaren pozori. Goaineko hasten, joan zaigu, eta gure esperantza jangoiko onak zeruan hartuko zuela, eta eskatzen dugu jangoiko onari han eukidezala, eta berari, Sor Josepari, Mariaren bihotzaren Sor Josepari, handik ere lagun dezaigula. Sinisten dut, jangoiko eta guztidun zeru lurren egitea. Sinisten dut, dane seme bakar, Jesu Kristo gure jauna,
Espiritu Santuaren egitez sortu eta Andre Maria Virginiagatik jaiotena, Pontzio Pilatoren menpean nekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta obiratua izan zena, infernuetara jaitsi eta hirugarren egunean hilen atzetik piztu zena, zeruetara igo eta jakoikoetan guztienaren eskualdean jarririk dagoena, handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santo Katolikoa, Santuen elkartasuna, bekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizia. Eta orain, gure eskakiak egingo ditugu. Gure familia Jesusen berezitu eta baitasunean elkarturik mantendu ditzaten. Eta gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu. Gaurko Meza Santuan bereziki gogoan hartuko ditugu. Orain berri aldatzen diren Sor Josepa Mariaren bihotzarena. Baita ere, orain berri iparraldean den Inesio Zabaleta. Baita ere, bere bederatziurrena ospatzen ari geran Joakin Ibarra eta Kasilda Teietxea. Eta haiekin batera ere kontutan izango ditugu Peio Iturrarte, Artola, Azpiroz, Familiko, Itakoak, Purifikazio, Arnedo, Sebastian eta Margarita, Oier Iriarte eta Paulina Unkiola, Frasko Zabaleta, jaunak bere baitan hartu eta handi gure egin dezaten. Eska bezaio jaunari. Entzuna eta ona bihotzez egiten dizkizugun eskakiak Jesu Kristo gure jaunak bitartez.
gure jauna, jubilatzeko egin dituzun ogia eta ardoa, egizkizu guretzat betiko biziaren sakramentu ere Jesu Kristo gure jauna bitatez. Afaldu berdik jarizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez, hartza zuen eta era guztiokutatik, hau nire odorak karizatata, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat ekatuak barkatzeko xuriko dena, egizue hau nire odogarri. Gogoan izan jauna mundu guztia zabaldurik dagoen zure eliza, eramazun maitasun osora Frantzisko gure itasantuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta egizkizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna misteko itxarotenean batean gure sendeak, bereziki, Josepa, Mariaren bihotzarena, Inasio, Zabaleta, Joaquin Ibarra, Kaxilda, Egetxea, Peio, Iturrarte, Artola Azpiroz familiko itakoak, Purifikazio, Arranero,
Sebastian eta Margarita, Oier hiri arte, Paulina, Urkiola, Raxo, Zabaleta, eta hildako guztiak agitza zuzute aurpegiaren agitan. Errukizak izkindu arren, guk guztion betiko bizitza egitxe ezagut, Jagoikoaren Ama Maria Koatsuarekin, San Jose, bere senarrarekin apostolu santuekin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean, horrez entzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita Jagoikoan guztigun horri, Espiritu Santuarekin batera, ospeta aintza guztia, gizaldi guztietan. Atzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, itur gabe esan dezagun. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik emaituzte bakera gure egunotan. Zure errukiari eskertakatik garri bizi gaitezen eta eskualduetan sendo, betiko zorionari itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain galdera. Jesu Kristo gure jauna zuk esan ala apostol gure bakera guztuen dizuet, ere bakera ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez, gure pekatuei eta zure gogoak bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Eta eskurik eman gabe, emaiozu pakea. Jagoikoaren ditotxa, zuk entzen ez dut dugu pekatua, errukiek dauka. Jagoikoaren ditotxa, zuk entzen ez dut dugu pekatua, jagoikoaren ditotxa, zuk entzen ez dut dugu pekatua, emaiozu. Ona hemen jagoikoaren ditotxa, ona munduko pekatuak entzen duena zorion txuak jaunaren mailatuak. Jauna, ni ez naiz inor zutxean txatzeko, esantzen zupakuta esan naiz.
egin dezagun otoitz. Hoi jainko, ogi eta kaliza berean guk parte hartzea nahi izan dezu. Egizu Kristorekin gorputz berean bat eginik, eman dezagula pozik betiko fruitu ugari munduaren salbabenerako Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Abixu bat datorren igandean izango da Manos Universeko eske berezia. Beti urtero otsailean egiten duguna, batez ere gosearen kontra edo egoera okerrenetan daudenen aldeko diru eskean. Jauna zuekin, bereka zaitzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak zoazte jauna.